Bideo honetan azalduko dugu zer den ihes abiadura. Gu gorputz bat daukagu, bale? Hau izango da M masa handia daukagun gorputz bat, eta hau izango da M masa txikia daukagun beste gorputz bat. Zer da gertatzen dena? Gorputz honek jasaten duela, honek eragiten dion indar gravitatoria. Zergatik, honek sortzen du eremu gravitatorio bat bere inguruan, eta hor dauden gorputz osoek jasatzen dute gravitatearen eragina. Baina, gorputz hau urruntzen bada, geroz eta gutxiago nabarrituko du honen eragina, eta lortzen badu infinitora heldu, infinitoan ja ez du nabarrituko. Hau izango da, honek zertzen duen eremua geroz eta urrunago, orduan eta txikiago izango da, eta infinitora heltzen denean gutxi gara eta infinitua ba. Bueno, infinitua horrelako zerbait dela esango dugu. Hemetik kanpo daudenean ja gorputzak, adibidez, gorputz bat daukagunean hemen, gorputz honek ja ez du jasango honek sortzen duen eremua. Esango dugu eremua hau bakarrik hartuko duela. Orduan, ihes abiadura zer da? Nik hemen gorputz bat badaukat, ze abiadura emon bar diot gorputz honi, bai? Eta hori izango da ihes, ze abiadura eman behar diot gorputz honi, honek sortzen duen eremutik alde egiteko. Hau da, ona heltzen denean, ja ez izateko inolako eraginik gorputz honek eraginda. Orduan, lortu behar duguna da, galdera da, azkenean, hemen dauka abiadura bat, ezta? Zenbat eta urrunago energiaren kontserbazioarekin eta gero ikusiko dugu, joango da abiadura galtzen, zergatik beren energia zinetikoa bihurtuko da energia potentziala. Geroz eta energia potentzial, hori bihurtuko da zinetikoa energia potentziala, eta helduko da momentu bat zeinetan ona heltzen denean bere energia zinetikoa zero izango den, zergatik lortu delako infinitora heldu justo abiadura nuloarekin. Eta behin horra heldu denean, hortik egongo da betirako mugitzen. Orduan, gure helburu da zelan kalkulatu ihes abiadura. Hau, lortzeko energiaren kontserbazioa erabiliko dugu, bale? A puntua izango da planeta honen planeta honen justo azala, gainazala. Eta B puntua izango da planeta infinitua. Orduan, egingo duguna, hau kalkulatzeko izango da energia mekanikoa A puntuan izango da B puntuan daukagun energia mekanikoaren berdina. Idatzi dugu zein den energia mekanikoa, hau da, energia zinetikoa A puntuan gehi energia potentziala A puntuan, eta energia mekanikoa B puntuan hau izango da. Orduan, hemetik zenbait datu badakizkigu, adibidez. RB izango da lurraren zentrotik infinitura arte dagoen distantzia. Beraz, RB zuzenean jarri dezakegu dela infinito. Bale? Bestetik ze gehiago dakigu? VA izango da A puntuan daukagun abiadura, hau da, ihes abiadura, hau da, kalkulatu nahi duguna. Eta komentatu duguna lehen, nahi dugu gorputza infinitora heltzea eta infinitoan bere abiadura 0 izatea. Beraz, B puntuan daukagun abiadura 0 izango da baita ere. Fijatzen bazarete, hemen 0 daukagunez, bat zati bideren bider 0, hau zuzenean guztia 0 balio du, eta hemen zerbait zati infinitu 0 balio du, beraz, hau balio du 0 eta hau balio du 0. Beraz, B puntuko energia mekanikoa izango da 0. Eta zer dagin bar duguna? Begiratu zenolako abiadura izan bar dugun hemen, hau guztia baita ere 0 izateko. Hemen egin dezakegun lehenengo gauza da, nola M txikia bi aldetan agertzen den faktore komun ateratzen dugu eta zuzenean kendu dezakegu. Bale? Orain, VA karratu izango da lortu nahi duguna, beraz, egingo duguna da, hau askatu. Hau da geratzen zaiguna, bat zati bi ona pasatzerakoan bi bezala behortuko da, eta gero horren erro karratu egingo dugu. Eta komentatu duguna, bai, askatu dugu. Goratu VA, ez dugula horrela idatziko, baizik eta ihes abiadura. Ihes abiadura izango da gure gorputzak behar duen abiadura, beste gorputzak sortzen duen eremu gravitatoriotik alde egiteko. Beraz, VIS izango da errokarratu, bi G gorputz handiak eremu gravitatoriak sortzen duen gorputzaren masa, M, normalean lurra erabiliko dugu eta hor lurraren masa jarriko dugu, eta bestetik hemen zati R jarriko dugu. Askotan galdetuko digute zein den ihes abiadura lurrazaletik, bale? Eta orduan kasu honetan R izango zen lurraren erradioa, baina baita ere galdetu digute A puntua hau izan da zein izango zen ihes abiadura. Beraz, ihes abiadura kalkulatzeko jakin behar dugu. B eta G dira konstanteak, M izango da gorputz handiaren masa, eta R izango da gorputz horren zentrotik gorputz txikia dagoen distantziara arte dagoen distantzia. Ikusten duzuenez, M txikia ez da inondik agertzen. Beraz, berdin dio zein izango den VIS abiadura behi batekin, kamioi batekin edo tenis pelota batekin.